Yo soy Íñigo, que toco bajo y hago coros. Íñigo gra na gitarze basowej i śpiewa. Askozaz importanteagoa zen ez, jotzen ondo jakitea edo zehatzea baino, botatzea ez, izen balak ziren kantuek ez? Bai, hola zen. Bueno, letra hau lehen komentatzen dizun, egin zuen bateriak, Fermin eta Biok ez genekin euskeraz, eta ez egiten, eta treku bateriak orduan idazizun kanta hau, eta bera euskaldun zarra izanik, nahazten zuen ikatazuka. Baina zen merito izan zuen taldeak, ez da? Ze hasi zineten, espainolez kantatzen, eta amaitu zen duten erabat osorik euskeraz kantatzen, ez? Hori, kontrako prozesuak ikusi ditugu, gehiago, baina horrelakorik, nik uste bakarrak izan zaretela, eta gainera hori, ez, nolapatxe arrakastatik eta, ez? Bai, gertatzen zen garai horietan zaudela kantari desente euskaldun berria zirela ere bai. Zeuden, adibidez, Nacho de Felipe, eta zegoen Rupert, dirudienez, txikitan bazekien, baina gero galdu, eta alako prozesuak, egon dira. Egon dira. Eta ematen du hori, ez? Gure kasuan, nire eta hil aurretik, bukatu genuen hiru anaiok hitz egiten euskeraz nire eta ekin. Beti, etxean beti gazteleraz hitz egin zen. Baina ja ondo ikasi hiru anaiok eta orduan hasi ginen euskeraz nire etarekin. Eta dakat horitzapen oso ona horrekoa, ez, horretakoa. Kortaturen garaiak pixkat pasatu ziren, eta hor beste proiektu batzutan eta ere ibili zinen zu, ez? Hor, Delirium Tremens eta, ez? Hor, garaiak dira, neguren aurretik, esango nuke, ez? Bai. Hori nola horretzen duzu ikusi eta ikasi, eta hor gitarra ze horiek, hor indar handiko gitarra horiek eta horiek zure... selloa daukate, oiek. Bueno, gitarra hori da Andoni azterratzean, gitarra tanteran, negi sartzen nuen, akordea, eta bateria txufurena, pum. Eta, orain dela, aurten izan da oso gauza polita egin dugu, Andonik egin du Andonik, Lekeitioko banda municipalarekin, egin ditu kanta horiek, baina tromboiakin eterla bai, ara ezea konponketa bandarako egin du, bandarako egin du Xavier Zabala Pirritz eta Porratxekin Xavier Zabala, eta Ituarte, Ituarte baita ere, irekin ibilizena zean, ez? Bere anaiak, bai. Eta oso gauza ederra izan zen. Flashback. Bai. Eta gero, kontzertu egin da gero, jonginen Zulora. Bai. Taberna mitikora. Eta egon zineten. Bai, seko moskortu arte. Goizean. Garai hartan bezala. Bai. Karo, dena ez. Delirium Tremens. Revival egin behar da denarena. Kontzertuarena, gero ondorengo mozkorrarena. Da. Eta jonginen horrezea. Revival gaua izan zen, bai. Gero, etorri zen negu, ez? Neguren urte baita ere intensoak, ez? Eta baita ere euskal musikaren eta euskal rockaren garai bat markatu dutenak erabat, ez? Radio Regimekin eta mila... hor gelditu diren, ez? Baita ere, esaten da, hor gure Euskal Herriaren subkonziente kolektiboan gelditu diren hor beste hainbat kanturekin, ez? Bai, hola izan zen, bai. Hor, nola horretzen duzu horko pasara hori, edo denbora hori, edo zer ikasi zenuen, edo zer... Ikusi eta ikasi. Bai.
Zer ekarri zizun zuri negu gorriak taldeak? Esperientzia asko eta oso ederrak, adibidez, horatzen ez Mexikon egon ginenean, edo egon ginenean El Salvadorren banda basautirekin, El Salvadorren egin genuen kampaina FML-en alde, eta bueno, halako esperientzia oso eder batzuk. Egon ginen mundu osotik, jotzen, eta mendik ere jota fuego. Gelditu gabe, bai. Egiten genuen beti prestatu diska, eta gero orkestu bira haundi batean, eta bai, oso era bat beste modu batea, ez? Konparatuta kortaturekin behintzat. Eta bueno, eta deliriunekin ere, ez? Bai. Eta beste profesionalagoak ere bai, ze kortatu garaian, igual ginen, bueno, gazteagoak ginen, eta orduan ibiltzen ginen, ni gogoratzen naiz, lehenengo kontzertuak zerbait ordainduzkero, zerbait kobratzen bagenu, bertan inbertitzen genuen. Eta orduan horregatik eramaten gintuzten jotzea, jaietara zeia bazekiten hor utziko genula diru guztia. Bai, konbidatu zerbeza, katera ez dakizer, eta hor gastatu dena. Tragoen trukea igual garestia baterako zen, ez? Ordainduta baina. Baina ez gurekin bakarrik, nik uste dut garai horretako talde gainak izan. Eramaten zenun zigatriz, tragoen truko. Naparra behin nola ziren, jode. Tijuana en Blue, eta gero Bajalotes, horiek eraman tragoen truke, eta... Hori zen oso arraskutsua. Bai. Hori zen 10.000 euro pagatzea. Bai. Baina hori bai, inoiz ez zuten bukatzen kontzertua gero. Gero jarraitzen zuten jotzen, eta kendu arte, elektrizidadeak kendu arte. Orduan, bueno, bentsate, ordu batzuk egoten ziren, bentsatu Guajalotes egoten ziren ordu asko, Eta aldaketa, basutik gitarrara, hor pixu aldaketa hori, ze, bueno, badirudi beti gitarristak pixu gehiago duela, ez? Taldearen pixu gehiago edo... Niri pixu badakite zarela hortaz egiten, baina kontura, bueno, somatzen nuen beti ibili naiz basu eta gitarrarekin, baina kortatu garaian bazeun kanta bat jotzen nuela basuarekin, Jangoiko eta Lege Zarrak, deitzen zena, eta orduan
kanta horretan hartzen nuen, ni kortatu jotzen, basua jotzen nuen, eta orduan kanta horretan hartzen nuen gitarra, eta ematen zuen mandolina bat hartzen nuen, eta Arina. Bai, ematen zuen banjo bat hartzen nuela, eta orduan ez, jo, baina zer da, hau, pitiklin egotzeko, ez? Bai, baina pisu gitarristikoa beti harmoniak, eta ez, akordeak, eta punteoak, eta beste, ez? Bai, baina segun ze musika motan ere, egiten reggae kanta batean basuak izan dezake ere, pisu oso pum, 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 pum. Nota gutxi, baina eramaten du basuak ere bai vitala, bai, bihotza, kantaren bihotza, izan daiteke. 500 años de represión, 500 años de resistencia indígena. ¡No al quinto centenario! ¡No tenemos nada que celebrar! Bueno, hor, aipatu dugu neguren garai hori, eta heltzen gara beste garai batera zeinetan hartzen duzun ere mikrofonoaren zera, ez? Lekua eta kantatzen hasten zaren, ez? Talde horietan gutxi gehiago, bueno, musikari bezala eta ahots batzuk eta abar, baina gero etorri ziren, zer esango genuke, zureagoak izan diren proiektuak? Bai. Zeinetan izan zaren liderrago edo? Bai. Inglesez esaten du frontman. Hor zaude erdian, eta batean ez ikusten duzu, zer den egotea eszenatoki erdian hor justo, eta sentitzen zara justu hor, vanguardian, hor, barrikadaren lehenengo lerroan. Eta lehenengo kolpea izan zen Positive Bomb. Positive Bomb, bai. Enuk esango ni lehenengo kolpea, izan zen pixkat gauza bat horrela aurkezpena, ez? Bueno, gertatu zena gero, izan zen taldea juntzela arrakastaz igotzen. Bai, ari gara Jose Arripiau talde buruz. Hori, ez dugu aipatu dugu Positibon bizan zelako lehendabiziko, bueno, single edo lehendabiziko diskoaren Bai, baina, bueno, nahiko kantua, baina bai, Jose Arripiau da talde. Ni beti azten nintzen zuzenean, neure burua, eta hori erantzuten zuen. Neure burua, bilakatu nahi dut. Neure burua, positibo, bilakatu nahi dut, positibo. Neure burua, positibo, bilakatu nahi dut, positibo. Positibo, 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 positibo. Positibo, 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 positibo. Pentsatu nahi dut, positibo, estan egingo dut, positibo. Pentsatu nahi dut, positibo, estan egingo dut, positibo. Positibo, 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 positibo. Positibo, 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 positibo.